Gu gara Artaza Romo Institutukoak, goaz lehenengo batxilergora, zientifiko. Orduan, ba, experimentu bat ekarri dugona egiteko, dela magia bat, ura nola desagertzen den, tetabrikean sartzen dugunean. Orduan, tetabrika hau dago utxik. Ikusten bezala, ez dago ezer barruan. Eta orduan sartuko dugu ura. Eta orain ba egingo dugu froga. Orain ikusteko. Erakutsiko dizuegu nola Albaren burua motatzean ez dugu guztiko. Orduan ikusten duzunean ez da urateratzen. Eta ura ben barruan dago. Baina pisua, uraren pisua geratzen da barruan, baina ura desagertuta bezala geratzen da. Tetabrikaren barruan hartu ditugu pañal ez da grandeak eta orduan erdiko gunean duen polimero horiak sartu ditugu. Ze horiek dira gehien zurgatzen dutenak ura. Eta jarri ditugu hemen, adibidez, 20 gramo polimero eta sartu dugu 400 mililitro ur. Ikusten duzuen bezala, hau pisua dauka. Nabaritzen da ura hemen barruan dagoela, baina buelta emotean ez da urik ateratzen.